Gure partetikan denei eskerrak eman, ez? WhatsApp taldean ibili geanei eta gauzak aurrera eramaten. Iruditzen zaigu oso importantia gai badala, pena emate igula ere gai hau erabilizana, bueno, bai, politizatzeko esango dut. Baina, bueno, eta baixe, egia azkeneko bi astetan derrepentian kriston gorakada edo asko itzein den gai badala, buelta asko eman ditu, gauza asko gertatu dira. Arratsalde on denoi. Eskerrik asko gaurko elkarrateratzera hurbildu zareten herritarroi. Eta bereziki, azken asteotan, gure herriko egoera publikoki salatzeko buru belarri aritu direnei. Apiriletik pediatra kontsulta zerbitzurik gabe egon gara gure herrian. Ordundik, Usurbilgo herritarrok Osakidetzak eskura dituen bideo ofizialetatik aurkeztutako idatzizko erreklamazio ugari emandako erantzunak konponbide batetik oso urrun gelditu dira. Herritarron idatzizko erreklamazioei jasotako erantzunak eskasak zirela ikusita, Usurbilgo udalera ere jo zuten hainbat herritarrek. Udalak, bitartekari gisa, Donostialdea esiko arduradunari adierazpen sinatu baten bidez argibideak eta informazio gardena eskatu zitzaiola jakinerazi zigun, eta eskaera horri erantzunik ematen ez zitzaiola. Astelehenetik pediatria kontsulta zerbitzu murriztua berrezarri duela jakin dugu. Herrian zurrumurruak bueltaka dabiltza egunero 7 orduko zerbitzua bezarriko ote duten. Oraindik ikusteko daukagu hori ere. Oraindik ere zai gaude Donostialdea esiko arduradunen aldetik azken hilabeteetan gertatu denari buruzko idatzizko informazio garden eta ofiziala jasotzeko. Eta horregatik aurkeztu dugu mozioa udalbiltzarrea. Azalpenak galde egiten ditugulako. Gure herrian azken hilabeteotan bizi duguna ez da kasu isolatu bat. Osakidetzak bizi duen prekaritatearen isla argia baizik. Langile murrizketa, kontsulta itxiera eta ordutegi laburbiltze bakoitza gure osasun sistema publikoaren desegitearen bidean urrats bat gehiago da. Horregatik, herritar guztiei dei egiten diegu gure herri eta hirietan osasun zerbitzu publikoaren defentsan deitzen diren mobilizazioetan parte hartzera. Irmoki defendatzeko osasun publikoa ez dela saldu eta murrizten. Eta instituzioi hemendik eskatzen diegu zerbitzu duinak bermatzeko finantziaketaren aldeko konpromisoa hartu dezatela. Osasuna herritarron eskubidea da, ez negozio bat. Mila esker.